Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Bai, nor da? Egiton! Ai ama! Hau poza, eskerrik asko! Juhu! Eoen, sinanaen, sinanaen, sinanaen. Eoen, sinanaen, sinanaen, sinanaen. Arratsaldeon txantxibiri, ze berri? Ba, pozak txoratzen nago. Gogoratzen duzue aurreko astean argazkiak atera ibili nintzela? Puf, gogoratuko ez gara ba, hortxe ibili zinen. Argazkiak gora, argazkiak bera, eta guri etzen igun kasurik egin. Ba, lehiaketa baterako ziren. Eta ez asmatu zer. Ze? Ba, irabazi egin dudala, txapelduna naiz! Aiba, zorionak txantxibiri, lan polita egin zenuen beraz? Eta zer da oparia? Ba, oparetxo bat ba omen duten niretzat, baina ez dakiz zer izango den, irrikatan nago. Bidaia bat edo ez dakit. Pare bat, medaia bat eta kopa. Ni kopa bat eta diru pizkat. Ni txakur bat. Ni beba txakurra. Txakur bat. Etxe bat. Milioi bat euro. Milioi bat euro, bai. Partxiz edo oka ez dakit. Nire bai berdin zait. Ba, telefono bat. Zer gehiago? Telebista bat. Play bat. Berdin jate. Kopa bat. Ba, txakur bat. Kopa bat. Benidorrerako sarrera bat oporretara joeteko. Niri jate bat. Sasalimordo bat. Aloia, tenisa, eskupelotako aloia, baloncestoko pelota. Soka saltoko soka bat. Makillaje, telefonoa. Portaventurara joateko sarrera bat. Ai ama, azkenean, iritsi da! Hau urduritasuna, zer ote da? Paperak entzen hasiko naiz. Ai ama, zer ote da? Lozaku berri eta moderno bat! Ai ama, ze ondo! Oi! Beste txantxariai kontatzen didanean, zein pozik jarriko diren. Kilometro bat oinez ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kilometro bat oinez ibiliz, kilometro bat oinez bizapatak hautsiz. Kaixo, Arantxa! Kaixo? Begira zer dudan, oparia iritsi da! Eta zer da ba? Ba, lozaku berri bat! Begira. Ikusi, modernoa da, kolore biziekin, eta...
nik uste gau hotzetan goxo-goxo egongo naizela. Ze polita, Txantxibiri, oso polita da. Aizu, baina zer egingo duzu zure kapote zarrarekin? Egia esan, ez dut pentsatu. Baina berri hau eukita zertarako kapote zarra? Bueno, zarra da, baina erabilgarria da. Goxo-goxoa da, eta pila bat berotzen du. Ziur, zaku horrek baino gehiago. Ez dut uste. Ba, nik baietz esango nuke. Baina tira, zuk jakingo duzu zein nahiago duzun. Bota behintzat, ez ezu bota. Ez, bota ez dut botako, berrerabiliko dut. Baina zertarako? Bueno, ba, zati txikitan moztu dezakegu eta horrela oihal zati pila bat izango ditugu. Ba, trapu moduan gauza garbitzeko, edo mozorratzeko, edo honek zer dakiz ba, gauza askotarako. Bai, baina trapu pila bat edukita ere ezingo dut berrerabili. Ja kapote zarra, akabo. Baina ez alduzu esan ba, zaku berria nahiago duzula, eta kapotea baina askoz ere hobea dela. Bai, baina kapoteari ere kariño berezia diot. Birraitatxirena zen. Nik ez nekien hori. Ba, orduan beste zerbait pentsatu beharko duzu. Ba, bai, Arantxa, ba, pentsatu egin beharko dut. Eskerrik asko. Azte itxura barazki hauek, baina barazkiek jateko bakarrik balio dutela uste baduzu, oso okertzaude. Barazkiak musika instrumentuak sortzeko ere erabili daitezke. Ba altzenekien badaudela barazkiez osatutako orkestrak? Txantxariok ere batzuetan musika egiten dugu barazkiak erabiliz. Bai, bai. Ongi entzun duzu. Hori bai, aspertzen garenean, barazki horiekin pure goxo-goxo bat prestatu eta afaltzeko jaten dugu. Begira, gizon hau, azenario bat erabiliz, klarinete bat egiten ari da. Nolako soinua egingo ote du? Txibiri kaminok ez dauka diruri, abarkazarrak ditu zazpi zulorekin, bizikleta gainean kapote zarrarekin, konejua dirudi bere bizarrarekin. Bat, txantxibiri bat, bi, txantxibiri bat, bi, hiru. Txantxibiri bat, bi, hiru, lau. Oso ondo. Bai Zein ederki. ondo atera den. Karri, Zer entzun. jasoko dut. Kaixo Txantxibiri, ze moduz? Zure jolasean aritu gara, gurekin jolastu nahi duzu? Bai, baina beste jolas batean. Hauia da bukatu dugu. Ez, eskerrik asko. Geroxeago agian. Txantxibiri, ez duzula jolastu nahi? Zer gertatzen zaizu? Ongi zaude? Ba bai, ongi nago, baina urduri xamar nabil eta pixka bat triste ere bai. Aizu Txantxibiri, zergatik ez diezu kontatzen zer gertatu den? Ba, argazki lehiaketako saria iritsi zait. Bai, eta zer da? Lozaku bat. Ondo, ez? Bai, baina orain ez dakiz zer egin kapote zarrarekin? Emausa eraman dezakezu?
Nik olako poltsa handi bat daukat prestatuta. Nahi baduzu, eramango dizut. Edo bestela, Oialen edukiontzira bota, beste norbaitek erabiliko du. Edukiontzi txurian oialak botatzen dira. Baina egia esan, ez dakit bota nahi ote dudan. Eta Antxon, emaus. Zer da hori? Emaus. Bigarren eskuko denda handi bat. Begira, Emausen gaude. Emausen bigarren eskuko denda honetan. Zenolako gauzak saltzen dira hemen, noski berriak ez direnak, baina beste pertsona batzuk erabili dituztenak. Kasu honetan, ze egiten dugu Emausen, zenolako lanak egiten ditugun, batetik jaso egiten ditugu, zabortegian, zaborran ez bukatzeko olako gauza hauek, eta beraien bizitza luzatzeko beste pertsonentzako baliogarriak izaten direlako gehienetan, ezta? Zenolako gauzak jasotzen ditugu Emausen? Begira, arropa asko, hemen ikusten ditugun liburu, errebista, aldizkari pilo bat, aparatu elektriko eta elektronikoak. Azken finean, jendeak nahi ez dituen gauza asko eta konturatu egiten gara baliogarriak direla eta beste pertsonentzako, edo beste pertsonek askotan behar dituzten gauzak. Lan honetan, beste ezaugarri bat, da lan egiten duten pertsonak direla arazoak dauzkaten pertsonak. Ze pertsona motak izaten diren hauek? Gaur egun gauden krisi egoeran ikusita edo iagutako edozein izan daiteke kolektibo edo talde honen pertsona bat, ez? Langabezian dauden pertsonak, normalean izaten dira baliabide ekonomiko edo laguntza familiarrik gabe dauden pertsonak. Begira, jostailuak ere jasotzen ditugu pilo bat. Honekin zer gertatzen da, askotan erosten ditugula eta 2 aste, 3 aste, 2 hilabete pasata aspertu egiten garela eta hor dauzkagu ezer egin gabe. Orduan nik uste nahiko deigarria dela holako patineteak adibidez, patinak eta jasotzen ditugunean nik uste pentsatu beharko genukela, ea benetan behar dugun, ez dugun behar, edo bestela zergatik ez erosi bigarren eskuko patinak edo patineteak, ez? Azkenean, lortuko dugu hauek zaborran ez bukatzea eta jendeentzako lanpostuak edo lana sortzea ere. Badakit, zoriak erabaki dezala. Kartulina zati banatan, aukera bat idatziko dut. Eta zozketa jolas baten bidez, emaitza jakingo dut. Ea. Txintxina, mintxina, sutara, barbara, txikitena, gaztaina gora, gaztaina bera, txukutu, txakutu, kanpo. Txintxina, txintxina. Nola ez zait lehenago bururatu? Txintxinari eskatuko diota aholkoan nire arreba maiteari? Gainera, berarekin geratutakoan, sorpresatxo bat eramango diot. Txokolatezko palmeratxoak. Begira, liburu pilo bat ere jasotzen ditugu, ipuin asko. Zer gertatzen da gaur egun? Informazioa adibidez, batez ere interneten konsultatu egiten dugula, ezta? Eta horrekin lotuta, geroz eta paperezko liburu gutxiago erabiltzen ditu edo erosten ditu jendeak. Honekin lotuta guk dauzkagu hemen novela, eleberri, ipuin pilo bat eta batzuk balio handia dute, jasotzen duten informazioagatik, edo oso zaharrak direlako, edizio bereziak, entziklopediak, eta horrekin lotuta ere kolekzionista asko etortzen dira beraien bila. Pentsa guk jasoko ez bagenitu liburu guztiak azkenean zaborran bukatuko zutela, edo, suerte handia baldin badute birziklatuta, ezta? Nik uste, pena bat izango zela hauek modu horretan bukatzea, ez?
Arroparen kasuan ere oso deigarria da zenbat arropa botatzen dugun. Inoiz baino merkeago erosten da arropa berria gaur egun, eta geroz ez da iraunpen laburragoa izaten du, ezta? Zergatik botatzen dugu hainbeste arropa puskatuta ez badago? Esan dezakegu agian modaren menpe bizi garelako edo modaren esklabu garelako, ezta? Guk Emausen jasotzen dugu arropa pilo eta pilo bat. Eta jasotzen dugun guztia berrerabili edo aprobetxatu egiten dugu. Ondo egoera honean dagoen arropa zuzenean dendan ipintzen dugun salmentan, oso prezio bajuan ia edozein pertsonak erosi ahal izateko, eta puskatutako arropekin hainbat gauza egiten ditugu, gauza ezberdinak aprobetxatu ahal izateko. Azkenean ez dugu inongo arroparik botatzen. Ikusi dugu arropa, ikusi ditugu liburuak, aparatu elektriko eta elektroniko asko jasotzen ditugu ere, jendeak nahi ez dituenak, adibidez, telebista pilo bat. Gaur egun, batez ere jendeak erosten ditu telebista lauak, eta guk telebista handi pilo bat jasotzen ditugu, ikusten dezutenez oso ondo ikusten dira, eta, baita ere, saldu egiten dira, ezta? Begira, jasotzen ditugun altzari kasuan, batzuk oso kalitate, gehienak eta zaharrak batez ere oso kalitate honeko altzariak izaten dira. Gertatzen askotan, zahar berritu edo berritu behar direla. Eta lan horietan dauzkagu ere tailerrak. Hemen jendea egoten da, lanbide hori ikasten, eta gainera, gero, salmentarako aterako diren altzari hauek prestatzen. Emaitza oso politak lortzen dituzte. Txokolatezko palmeratxoak egingo ditugu. Horretarako, 3 osagai besterik ez ditugu behar. Ostorea, azukrea eta txokolatea. Lehenik eta behin, ostorearen alde batetik hartu eta erdiraino tolestuko dugu. Beste aldearekin gauza bera egingo dugu. Jarraian, azukrea hartu eta gainetik botako dugu. Lasai bota dezakegu. Beldurrik gabe. Ondoren berriro ere alde batetik hartu eta erdiraino tolestuko dugu. Beste erdiarekin gauza bera. Eta berriro ere azukrea botako dugu gainetik. Primeran, azkenik erdia berriro ere hartu eta gainean zapalduko dugu. Ziri fin bat lortzen dugularik. Eta honekin, hementxe jarriko dugu, eta papera labean sartuko dugu, bandejaren gainean jarri behar dugu. Orain egin behar duguna, izango da, ziri finetan moztea. Gutxi gora bera, zentimetro bateko neurriarekin. Moztu eta paperaren gainean jarriko dugu. Osondo. Listo. Orain, 200 gradutan, 30–35 minutu inguruan, labean sartuko dugu. Eta bitarte horretan, txokolatea urtzeko aprobetxatuko dugu. Palmeratxoak prest dauzkagu, eta txokolatea ere deseginda dugu. Beraz, txokolatean bustitzea da falta zaiguna. Hementxe bustiko ditugu, eta platerean jarriko ditugu. Beste bat hartuko dugu, eta ondo bustiko dugu txokolatez. Oso ondo. Ondoren, 2 ordutxo inguru edo pasatzerakoan, lehortua geratuko da txokolatea, eta honela geratuko zaizkigu. Txintxina! Zer moduz? Begira, bisitatxo bat egitekotan nenbilen? Bale, ni plazan nago. Hemen txai ikusiko dugu elkar?
Bale, orantxe arte. Ara? Kromo batzu dauzkat poltsikoan. Aizue, jolastu nahi duzuen nirekin? Bale, nola jolasten duzu? Kromoak buelta eman da jarri eta buelta ematen saiatu. Guk ere horrela jolasten dugu? Jolas gaitezen elkarrekin. Bale, ados. Ea, kromo batzuk banatuko dizkizuet. Hiru txikiak banatuko ditut. Eta 3, eta 2 hauek aldamenean utziko ditugu, ez ditugu erabiliko. Nara hasiko da. Jarriko dugu bakoitzak bana? Bale. Bega. Hala, nik txikiena. Ni hasiko naiz. Bale. Bi hauek niretzat. Helene, zure txanda. Oso ondo! Txibiri, kaixo, aspaldiko! Aspaldiko! Zer moduz? Ondo, tazu? Ondo, alergia pixka batekin nabil, badakizu, beti bezala. Baina ongi? Zu betiko martxan, neska. Bai. Justu erosketak egitera nindoan. Ze txirrinta sartu zait, palmeratxo batzuk jateko gogoa, eta justu deitu didazu. Palmerak diozu? Bai. Zer dugu ba? Tatxan! Eskerrik asko! Ai, ama, zuk egindakoa gainera! Ze goxuak! Gozo dendakoak ez dira horrelakoak, ze ona! Mi esker! Zure errezeta eman zen nidanetik, askoz goxoagoak ateratzen zaizkit. Bai, seguru, birraitatxiren errezeta. Pentsatze hutsarekin gozea sartzen zait. Baina, zertarako zento zen bisitan? Arrazoi dezu. Kezkatuta nabil. Eta aholkua nahi dut. Bai, bota, ea laguntza edan. Lehengo astean... Ez daukat erantzunik zuretzat, txantxibiri. Batzutan aukera bat baino gehiago egon baitaiteke, baina zu lasai. Zure bihotzak jakingo du zer egin. Nik uste badakidala zer egingo dudan, Etxeko palmeratxoak supermerkatukoak baino gehiago gustatzen zaizkit. Baina zer ari zara esaten, txantxibiri? Bai, kapote hau munduan dagoen beroena da, goxoena. Eta gainera, gure aitatxiren arbasoek egina. Non topatuko dut horrelako kapote bat? Nik ere alaxe uste dut. Gainera batzutan, gauza zaharrek berriek baino balio handiagoa dute. Bai, nik uste argi dudala kapotearekin geratuko naizela. Baina, zer egingo dut zaku berriarekin? Jolasteko erabiliko dugu. Edo aurrei galdetu geniezaieke? Ados, galdetuko diogu. Baina palmeratxoak jan ondoren. Palmeratxoak jan ondoren diozu? Txintxina, denak bukatu dituzu? Konturatu gabe izan da! Ai, ama! 52 sekuentzia. Bai. Ez. Apur bat. Apur bat. Bai. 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 Nik bai. Ez. Bai. Niri ezak guztetan egin ez.
Nik ez. Ni be. Bai. Bueno, nik ez dut egin sakoan lo, baina gustatzen jate. Nik ez doken nundeko sakoa. Bai. Bai. Ez da nire hogea bezalakoa, beste modu batekoa da. Bai. Ba, egoten naiz oso bero losakoan, eta etxean egiten dut losakoarekin lo eta nago helduta. Bero egoten naz, eta oso gustura egoten naz. Bai. Nik ez naz joan, sakoa lo egiten. Gauean, Batzutan. etxean. Lagunen etxean egotzen. Ez dakit. Kanpinean lo egiteko. Goten garenean eskursino honetan. Goten garenean eskursinetan. Urkiolan. Urkiolan. Horrean, kanpinean ere. Etxean, eskursi batean. Inoiz baina gehi gustauko jaten. Nik inoiz, baina nire aitak bilo bat aldiz mendira joaterakoan. Ba, nik kanpi. Inoiz ez dolo egin, baina ensegira goiez. Nik oporretan. Nik kanpinera joaten naizenean. Ni mendietan joaten nazenean. Gauean, azoetan eron, etxean eron, dagoet zenean lagunak. Ba, etxean. Nire lehengusuak datozenean eta beste batzuen etxean. Eskursinotara goia zen nien edo. Nik etxean segaitik manta edeko zikin eta dekotenean zikin egiten dut sakoarekin eta dekote txarrin kanpina eta dekot karamana. Eta nire egiten dut sakoarekin lo edo mantagaz. Ni eskursino baten nazenean. Karrera egiteko, barruan salto egiten. Bidaian joateko. Lagun baten etxera joateko. Saltoka. Txabola Bat egiteko. Saku karrerak. Tienda bat egiteko. Parakaia zaten. Bani jolasteko, edo eskutatzeko. Bani azarre goten nintzenak eskutatzeko barruan holan. Gauza gordetzeko eta... Gauza gordetzeko. Sakuen karrera bat egiteko. Jolasteko, eskutatzeko. Eskutaketan erabiltzeko eta harraparketan holan botatzea eta ikutzen badiozu emotea eta joatea bera harrapatzera. Jolasteko nik. Karrerak egiteko. Esertarako. Poltsa moduen. Armoda baten moduan ipintzeko. Kojin bat moduan.